Bale, listo, hemen azkagu parte hartze datuk eta emaitzea guztik. Parte hartze orokorra, Usurbilar eta Zubietarren 2317 herritarrok bozkatu dugu, 43,6ak. Zubietarrak 254 izan dira eta 74,7 bozkatu dute. Emaitzei dagokionez, ezezkoak 2269 bozka izan dira, 87,9. Baiezkoak 39, 1,7. Txuriak 8 eta baliogabeak 2. Zubietarren emaitzei dagokionez, ezezkoak 243 bozka, 89,6 eta baiezko bakarra, 0,4. Hori dira emaitza nagusinak, zoriondu denoi, eskerrak eman, normaltasun osoa, asteburu osoa, galdeketa osoa, eta herri plataformatik oso balorazio egiten dugu eta benetan zuei guztioi eskerrak eman. Prozesua luzia izan da, lehen PP komentatu duen bezala, egia esan oztopo asko izan ditugu eta herritar batzuk ere bozkatu gabe gelditu dira, baina egia esan denok oso gustora gaude, parte hartzea ere bai mundiala izan da, auzolan ikeragarria izan da galdeketa hau prestatzea, bai lehengo asteko lipdapa parte hartu duzuen guztiok, bai mailetan eontzeaten bolondresak, berme batzordekoak, laguntza ekonomikoa eman dezuenak, benetan gure aldertikan eskerrak eman. Herriak hitz egin du. Eta argi eta garbi esan dio ezetz erraustegi ari. Ezetz borobila. Oain zer. Batzuek ez zuten nahi herriak hitz egitea. Baina azkenian egin dugu. Oain entzun nahi duten horiei helaraziko diegu herriak esandakoa. Ezetz erraustegiei. Hori kontuan hartu beharko dute bere erabakiak hartzean. Bihar bertan eskatuko dugu hitzordua Aldundian, markeluan hori erakusteko, azaltzeko herri honek ze esan duen. Usurbilgo udalari ere eskatuko diogu hitzordua, berak ahalduen foro guztietan herriaren nahia defenditzeko herriaren hitzak ematen duen indarrarekin. Donostiako udalari ere, berak kudeatutako lurretan egin nahi duten erraustegia eta Donostiako udalari ere helaraziko diogu zer dan herri honek nahi duena erraustegi inguruan. Eta exigitu diogu kontuan hartzeko. Eta batzar nagusietan aritzen diren alderdi politikoei ere eskatuko diogu hitzordua beraiei ere jakinarazteko herriak zer nahi duen. Ez partiduek, herriak hitz egin du eta hori kontuan hartu behar dute. Hori da gure nahia eta hori da egingo dugula. Eskerrik asko eta